Jesus indarrez hil izanaz izuturik, etxe ezagun batean babestu dira ikasleek. Berriro elkarrekin dira, baina Jesus ez dute berekin. Inork bete ezin duen utxune bat da elkarte horretan. Jesus falta zaie. Nori jarraitu orain? Zer egin ura gabe? Iluntzen ari du Jerusalemen, baita ikasleen bihotzean ere. Etxe barruan dira ateak itxirik. Jada ez misiorik ez, jomugarik ez duen elkartea da. Bere baitan itxia. Ez da gai harrerarik egiteko. Inork ez du buruan bideetara irteeteko asmorik, jainkoaren erreinua hots egin eta bizitza sendatzeko. Ateak itxirik ezin hurbil zintezke jendearen sufrimenera. Ta ikusten dugu hoi ikasleak juduekiko beldurrak jota dira. Beldurrak zurrundu duen elkartea da, jarrera defentsiboan. Etsaitasuna eta ukapena ikusten duti soilik alde guztietan. Beldur zelarik ez maita dezakezu mundua Jesusek maite zuen bezala. Ez da arnazarik eta esperantzarik eman ere. Ta hori ikusi degun bezala, bat batean Jesus berpiztua hartu du iniziatiba. Bere jarraitzaileak beren onera ekartzera dator. Etxean sartu eta haien erdian jarri da. Gure elkartu koskorori eradaltzen hasi da. Beldur izatetik Jesusek ematen dien bake jarrerara igaro dira. Gau ilunetik Jesus bizi-bizirik ikusteko pozera igaro dira. Ateak itxirik izatetik laister igaroko dira bihotza misiorantz irikitzea. Bere konfiantza osoa jende gixajo harengan ezarriz hitz egin die Jesusek. Aitak ni bidali nauen bezala, hala bidaltzen zaituztet nik zuei. Ez die esaten norengana hurbildu behar duten, ezer hots egin behar duten, ez nola jokatu behar duten. Ja ikasia dute hori guztia berangandik Galileako bideetan barna. Jesus zer izan den horixe izango dira bere haiek munduan. Ondotxo ezagutzen du Jesusek ikasleen ahulezia. Askotan aurpegiratu izan die beren fede eskaz eta gora beheratsua. Beraren espirituaren beharra dute beren misioa bete ahal izateko. Horregatik egin die keinu berezi bat. Ez dizkie ezarri bere eskuaz. Ez ditu bedeinkatu gaixoekin egin izan duen bezala. Ez. Bere hatza arnastu eta esan die. Hartzazue Espiritu Santua. Egia da, soilik Jesusek salbatuko du Eliza. Soilik Jesusek askatuko gaitu zurruntzen gaituzten beldurretatik. Hautsitiko ditu Jesus ezitu naiz erabiltzen ditugun eskema aspergarriak. Irekiko ditu mendeen
joan etorrian itxi izan ditugun hainbat eta hainbat ate. Zuzenduko ditu desbideratu izan gaituzten hainbat eta hainbat bide. Hau da eskatzen zaiguna, bizi berritu dezagula askoz gehiago Eliza osoan Jesus berpiztuarekiko konfiantza. Ekin dezaiogula beldurrik gabe gure parrokietan eta elkarteetan Jesus erdi-erdian ipintzeari eta bildu ditzagula geure indarrak gaur egun haren jarraitzaleoi, haren espiritua esaten ari zaiguna entzuteko.